Haupa kaixo danoi, ongi etorri podcast berri batera, hau berri-berrixa da eta ikusi eta entzun ahal izango dan podcasta da gainera. Joko ona izena jarri dotzagu, jungo gare ez daten zergatik, deitu dotzagun Joko ona, baina esango dotzuet, aitortuko dotzuet, ilusio handixa ematen doztan podcasta dela, jende interesgarriz inguratu nazelako eta inspiratzaileak diren bi emakume gonbidatuko ditugu astero gure podcast honetara, Joko ona podcastera. Hementxe dauzket, nire onduan, esker eta eskubi, hola Salvador. Kaixo. Kaixo, Latz. Ongi etorri. Eskerrik asko. Ongi etorri zure podcastera, ze zube hementxe izango zara. Hementxe izango naiz, edo dala dirudi. Botatzen ez banan zube bintzat, hementxe. Ez daukagu, baina dudarik ez, hementxe izango zarela astero. Lore Nekane Villalabeitia. Haupa. Kaixo, Lore, haupa, baju. Eske ordu honetan ondina aputxu behar lo gaur. Lotzatuta ez. Lotzatute... Lotzaik ez. Aputxu behar, bai. Zube astero gurekin. Bai. Gure basu bai. Bai. Danok gure dugu. Gainera haze txoko politia jarri dozkuen, hementxegaz Donostiako Miramonen, eta plato eder bat jarri dozkue, emuten dago etxien gazela goxo egon gelan, eta hori izango da. Apur bat, historio asko kontatuko ditugu, musikari buruz, zuek musikariak izan da, musika izango da ardatz nagusia, eta gure dugu zuen, ez dakit, esperientziak kontatzia, zuen anekdotak, zuen keskak, eta zergatik Joko ona. Olatz, hau zure ideia izan zen? Bai, pixkat ideia zirriborro baten barruan, bapatean bururatu zitzaidan, ni oso fana naiz olako hitzjoku tontoena, eta bapaten etorri zitzaidan, eta holaxe gelditu da. Bai, hemen izango da protagonista handi bat, Joko Onok. Ez dakit, hemen dauza argazki batzuk. Errak. Joko Onok inspiratu gaitulako podcast hau eiteko Joko ona, zeuke esan duzuna ez, hitzjokua. Gure duguna da, pixkat, gorrotu alde batera utzi, historio politiak ekarri, eta joku ona. Hori da, joku pixkat. Bai, joku pixkat, eta Joko Ono beti izan da, ez dakit, beti pasatzen da, ez? Norbait hartzen dugu, eta kontra egiten dugu, eta bera izan zen antza, Beatles desagertzearen erruduna. Zuek zer, ikustu duzu, nola ikustu duzu hori? Eske hori esan da behin eta berriz, eta Paul McCartney agertu da, lehen egon gara putxu berbetan horretaz. Paul McCartney esan deu baten baino gehiautan, ez tekola zer ikusireko horretan, eta lan da guzti jenteak basa duten dugu hori esaten. Eta betiko lez, emakume bat, eta beti gara emakumeok, harreman baten erdien jartzen gara, bai zen harremazte edo lagunen artekoa, kasu honetan, talde famatu baten erdien. Beti dira olako gauzek. Errua beti Joko Ona da, eta guk emongotzago beretzako merezioen tokixa. Hasiko gare, ongi etorri Joko Ona podcastera. Joko Ona. Ainhoa Vitoria, Olatz Salvador eta Lore Nekane Villalabeitia. Eta gaurkoan, lehendabiziko atala irekitzeko, pentsa dugu, hasiera danez, hasierei buruz hitz egingo dugu, hasierak, definituko dugu gaurko atala. Eta hasierak, ez dakite zuek nola sentidu zarien, azken egun hauetan podcasta grabatzera zetoziela jakinda, nola bizi dozu zuek hasiera, momentu hau berri, zerbait berri hasten zarienean? Niri kasu honetan urduritasun puntu bat bai eman didala, baina esan behar dut beste gauza batzuekin loa galtzera iristen naizela, eta proposamen askok ilusioa egiten didaten aldi berean, lorduak entzen dizkiate eta sorrarazten diate olako urduritasun bat, batzutan ez dakidala, gero normalean konpensatzen du, baina bai, daukadala joera bat hola hasieretan ansioso puntu bat sortzeko nigan. Zu zen lan egon Ni bardin, lehen egon garenean horre makillajean, esan dugu, urduri, bai, eta nire bai. Bimozaren iruroko isilik, ama. Nun sartuko gare, sartu gare eta ondo. Ez que hasik eratire politxek, ze emozionata zau, zeu barrie, eta pentsetan zu ondo urtengo dugu, baina gero aldi birandeko zuz, espektatiba batzuk, igual,
lortuko dugu, ez, eta ja urduria paretan zara zikeratik. Bueno, pasako da, soltako gara. Bai, konfiantza hartzia da, nik uste. Eta hori zuk esan duzuna, ez? Apur bat espektatibak eta igual, batzutan gertatzen da, gabitzela behitzen, jendiak zer pentsauko dauen, nola ikusiko gaituzten, zuek nola kudeatzen duzue hori? Edo, igual ez da zuek kudeatzen ezin dalako. Nik uste azkenean, neurri batean jendeak gutaz hitz egingo dula, nahi edo ez, eta orduan hobeto zenbat eta gutxio inporta, nik uste hobeto dala, azkenean zure izaera moldatu behar badezu, jendearen arabera, mal asunto. In behar da ez pentseu eta listo, eta itxi geusek pastan. Probo bin behar die geusek. Ez que, azten basara pentsetan zesango daun jendeak, niri pastainat askotan, urduri paretana zer pentsetan dut. Ez gaitxin hau ni hemen geusetaz berbetan, ja. Ez da zula konfiantzarik buru. Pentsetan dut, nik nurnaz ba. Eta orduen, hola nazten basara pentsetan ez dugu ingo zebez. Jo, niri gertatu jat. Dejate lleva. Hori da. Niri gertatu jat, eta eukidotela metz gaizto bat, hau kontu egingot. Gaur grabatzera geto zela, lehenengo aldixa zan, eta amez gaizto aukidot, baina terrorifikoa. Negar baten bukatu dut, esango dut gure produkzio ardura duna Edurne Garmendia dala, Edurne Garmendia danok ezagutzen duzue. Eta iristen nintzela, ordu eta erdi berandu hau grabaziora. Eta Edurne antxe zauen azarren nirekin, ez zauela nahi nirekin hitz egin, da ninde garrez barkatu, Edurne barkatu. Orduan batzutan hori ez, bestiei begira gabitzela. Baina, saiatuko gara ondo pasetan eta askatzen. Ez dakite zuek gauzak lan intimoak kontatzean, ez dakit aldekoak baina kosta itxagatzuen. Nolakoa zaharie? Segun nok entzuten deuen, amak entzungo deba deun bai. Orduan esango zago... Ez dut konteko. Ama ez entzun. Hola, ama. Edo ez ikusi. Hora, zuk zelan erbeten duzu? Egia esan ez ditut nire gauza intimoak kontatzen kamera baten aurrean. Ez dakit salbuespena izango ote dan, baina normalean hori. Kaixo ama bakit ikusten egongo zehala. Seguro nire ama bai, segun. Beti da. Bai, amak beti, Jo, eta zuek lehen da biziko pausak musika munduan, zure kasuan, desente urte, horatzu gaita? Batzuk bai. Eske gogoratu naiz, hau ez dut askotan aipatzen, baina nire bidea etzan eskakeitaren hasi. Nire bidea hasi izan, aurretik izan nun talde batean, Irungo taldekide batzuekin, ezan ezer serioaz ez gian iritsi kontzerturik ematera, baina ensaiatzera bai, eta grabatu genuen maketatxo bat. Ez ba, erakutzi. Zagit ez aukiko dudan MySpace bat genekan. Bai? Eta nola da izena, taldearen izena? Ekaitzan, izena zun. Ekaitzan. Eta, agur bat emendikan, ez dakit ezer behietaz, baina... Eta ze estilo egiten zinuten, no? Nahiko rockeroa zan, gogortxoagoa gaur egun ningo nukera baino, baina egia esan kuriosia da mango horiak horrentxe bertan hori entzutzeak. Markitzen badezue, Ekaitzan. Edo bale, zobeto ez. Ekaitzan. Bitu, Ola Salvadorren debuta Ekaitzan taldean, Hemen esklusiba mota, uste ez dudala... Ez duzula inoiz esan. Nere buruak uste aztu intzula eta automatikoki hasten naiz hitz egiten eskakeitani buruz eta bar, baino hori ere hor egontzan. Topa dut, gero entzun dugu. Bai, hortxe dau? MySpace. MySpaceen dau? Bueno, MySpaceen... Damutzen nahi nahi. Hemen kantu eta historio asko kontatuko ditugunez, kantu asko proposatuko ditugunez, gure deskribapenean topatuko dituzu edanak zerrendan, edo, esaten goiazen einean, entzuteko aukera izango duzu, orduan, Ekaitzan, MySpaceen olatzen debuta. Eta zuk, aurten 10 urte bete dituzue, belako taldeko, zorionak. Ja, sartzen. Ja te digo. Zuek zelan bizi zinuten lehen da biziko raipausuak? Jo, ez dakitu zer esan. Ez que hasi ginen, batu ginen, eta ez gendun jakin berez zer egin gure gendun, noragoa zen, ez gendun jakin ez ebez. Orduan joan zirik geuzuk pastan, eta hasi ginen. Ganen hasi keran nik teklau joten eguen. Bai? Eta Krisek eukizeuen baju betetzean lagun batek itxitxe edo zeu zer, eta karri zeuen, eta orduen Krisek joten zeuen bajue. Eta baten, belu heldu zen ensaio batera, eta orduen ensaioan nik hartu neuen bajue, Paripe pixka ditu. Bai, el txorra, total. Eta hartu neuen bajue, eta
Karo, piano joten zu eskuek kanporantza, ez da, holan. Eta bajo eta gitarra eta eskue barrurentza doa. Orduen, holan imin neuen eta, ostras, zela umine, ez da, deseroso. Eta orduen, esan egon pa holan, ikot, hemengo kordelik grabena, lodiena, eta hasi nintzen hor joten. Eta do, re, fa, eta non horten zegoen, bitu furgor, gure lehenengo jita, gaztea maketa hilaiaketan, hau ez tezu genuz kontau. Non hori konta hotzet, baina. Bueno, baina holan Tabernan igual. Tabernan. Eta holan joten nuen. Eta orduan gero ja, eta Josu, hostia, qué guapo, como mola. Eta beraz izan ganetik. Josu beti pasiño, Eta, ostia, Lore, ondo itzen zuen, bai, bueno, atxamarra holan, baina, bueno. Eta esan ostan, bueno, así esku emiten holan. Así normal eitzen, ez? Eta azten nintzen holan, eta, jo, bai, eske miniten doz, gura botet holan, beha, klaro, holan bakarrik aldazu jo, kordel bat, zegero, ja beste. Bueno, kantu bat atara zinun, eh? Bai, bueno, eske bakarretire 3 notat. Bueno, oso, gero lan joten, ja, beste kordelan iten dozu fa, ez da, errezak dalako, baina, bueno. Eta holan hasi ginen, eta orduan kontzertu batzutan, aldatu itxan gendu zen, hasikeran asko instrumentok. Beste baten Josuk bajue, nik pianoa, gitarra barik, beste baten Krisek pianoa, nik bajue, aldatu nintzen gendu zen instrumentok. Orduan, ikusteko, supertxarrak ginen, zukeran, bueno, hori beti ez da hobetzen zoaz. Baina ikusteko guai duten zan, horan de repente, ala, cambio, el juego de las sillas. Eta hori ezin duten dengo, aldaketaren bat. Ez que oin... Zu kantuan edo, ez da dit? Ez que... Bueno, hori kantan igual baina instrumentok aldatu, ez que prozesu natural bat izan da. Kauen, ez dakit zehaitik, baina nik eratu naz, hasi nintzen baju joten abesti gehiautan eta gehiautan, eta naturalki akauen ninaz bajistea, eta Krisek teklaue. Igual abesteko be bai, igual errezau bajue beste bat joten badeu eta beste ritmo batukin aldozuz. Bueno, igual bera eroso hau dau. Eta ez dakit natural izan da, eta holan geratu da. Zendo. Eta espektatibarik orduan ez dauketzuen? Ke ba? Hemen gaz, ondo pasatzen gabit, eta kiki. Gaztea maketea lehiaketara aurkeztu ginen, pentsetan, eske, bapes, ez toku atarako bapes, finalera ez gara hileko. Eta irabazi gendun, eta izan zen kriston sorpresa. Ez gendun espero esebez. Bueno, eta gainera, Landerren lehendabiziko kontzertua. Lehenengoa, bai. Landerren debuta eta saria irabaz, esan. Kontako dut Lander parkatu. Claro, Lander paretan zen oso urduri. Eta lehenengo kontzertua justu izan zen hori. Eta hori, eta urrengo kontzertuetan, lehenengo urtean, igual bakarrik izan ziren hilabete batzuk, baina gero, ja hor dekogu, beti... Geratu jatzu hor, ja, memoria. Mata un gato, te llamaran mata gatos, pues hori. Eta lehenengo kontzertuetan, justo eszenatokira egin baino 10 minutu lehenau, benga, ja, urbilduko gara eszenatokire eta hor bakesteitzen, eta Lander? Eta Lander beti justo hasi baino lehenau, beti komunean. Pasatzen da hori, Baina beti, Hori askotan. Gaur egun ez, baina hasikeran beti. Bueno, gero ikusi da, zera dekola, alergia al gluten, zeriakia ez, igual horrek beste zer deko, Pixarekin? Komunea jutarekin? Bueno, glutenakin, orain. Claro, ezan pixa. Ez que nik asoziatu de eta hasierako urduritasun horrekin eta eskakitanekin 8 gera orduan beti, hasiera nola biltzen geanean kontzertu hartetik beti falta da norbait komunea jundana. Baina, bueno, txitxe betitzen dut, hasikeran bada espada, gero aguanto berzu ordu betetatuko. Horregatik. Ez, baina bestia. Urduritasunak egiten zutan, hori ere pasa daiteke urduritasunak. Eskinterra mugitu itxan. Bai, askotan pasten da. Bueno, badago jentea botak hasten da urduritasunagaz, baina hori ez duguki, Holakoik ez. Ez. Bueno, animo Lander, Bai. Uzitxu behar, parkatu. Bota dauga, lasai. Eta neskak, oran damurik bai, ukitze, ez dakit, igual hasieran, ez, zerbait egin zinutela, eta oinen uke, ingo, edo, adibidez, Zaharak, abesarixak, berak, zauken abesti bat, lehen da bizikuetako bat, izan zen, Me merezko abestixa, hementxe jarriko dugu. Eta Me merezko abestixak esaten dugu, me lo merezco por tonta, no le digas a nadie que no llegue a tiempo, lo merezco. Eta baina esaten dugu, kantu hori, esto jara bat, berak sentitzen dauenakin, eta iruditzen jakola. Bueno, damututa dauela, abestian letrarekin.
Ez dakit zuek aukido zen olakorik edo... A ber, nik gauza larririk ez, baino lehenengo diskoan bakat kanta bat Sustraiak izena duna, eta idatzi nun duela hainbat urte justo bidai luze bat egin aurretik, eta izan zen pixka eta ariketa bat despegatzeko hemendik, ez? Lehenengo aldiz urrunduko nintzen asko, eta orduan esaten nun hor, Sustraiek igual gatibatzen gaituztela, edo pixkat batzutan askatu inbargeala hortik, ez? Eta jende asko esan dit, nola hemen gainera ez, hola bereziki sustraizalea gara, baina nola esan dezakezu hori, sustraiak behar ditugu, zakize behar ditugu, baina hori izan nire momentuko behar bat egan egiteko, eta mesez jendeak ulertu dezala kontra esan ez ari naizela abesti hortan. Ja, eta askartasun hori behar dela, igual sustraietatik urten da, nahiz da, ez dakit, ez duzula astuko, ez dakit. Bai, gero konturatu nintzen, sustraiak beharrezkoa diala, baina egan egitea ere, bai, ez? Orduan, jendea aurpegiratzen hasten dana hain azkar, ulertu bizitzako momentu bat zala, eta momentu hortan horrela sentitzen nula. Ez naiz damu, kantatzen dut kontzertutan, baina azalpen asko man barri izan ditut. Ez que nik uste dut, damutzea ez dela inerraza, akauen zut jozuna zure bizitzako momentu baten indozu, eta zer esan bat eukideu. Igual momentu honetan igual esan dune bardin idatziko, batetaki. Eta orduen nire esan da, damutzen. A ber, letrake hilei edanak kris egiten deuz. Eta bai, hasikerako letrak, hasikeran ez gendun jakin zertaz ingu berba, bestakigu, eta igual historiotxo eta eta gero letrak joan dira aldatzen, eta igual gaur egungo gatazketaz edo azten zara berbetan, konsiente azten zara izetan geusek pastan dire eta mikrofono dateko zu horrean, eta igual zeu zer esateko deko zu, eta aldatzen zoaz musika bebai hobetzen doa, eta letrak bebai hobetzen doaz, ez da. Eta hasierako kantuak diferente txarrelak beti. Bai. Ja, eta igual jandiak egeixen eskatzen dituztena. Bueno, igual. Hori pastan dazta askotan, badau kanta bat, Sea of Confusion duko izena, eta kontzertutan atan joten du, ze jenteari asko guztien jako gero koritoak kantatea, la. Eta bai, superguai da. Bai, azke horrek kantak niretzako deko espillo bat urte, eta nik uste musikari dan hori pastan jakule, esango estezu olatz. Atarretan zu kanta barri bet, edo komposatzen zu igual ondin jaztozu atara publikora, baina komposatzen zu kanta barri bet eta ja join gure dozu estenatokien. Zuretzako barriena da beti politena, ez da? Ilusio ikertzolako, claro. Zerbestak ja asko entzun da deko zuz, asko ensai eta asko jota, baina, claro, publikoak be eskatzen duena batzutan kontutan hartu behar da, ez da? Bai, ez da rexa. Edo zer gauze. Bai, norberak gure dagoena eta publikoak esatzuna, hortxe. Baina, mesedez, Sea of Confusion, ya está bien. Ja. Utzi. Ederra da, kantua. Azten gara joten eta motibo iten az behar. Ikusten duten zer liste dinot. Ondino falta da, Sea of Confusion, beste bat gure dut. Gero azten zara joten eta guai da, jentea motiba iten da, ikusten suposik dauela. Baina, gure hau dute, ja kanta hori pastan denean, ja hobeto. Ja, eskak eitanen asko pasatzen zaigu, hasierako kantakola, oantxe bertan igual hainbeste, hain gertu ez gauden estilo batekoak edo Donostiko piratentzako ingenu abesti bat, eta Donostiarra gea abesti hori entzun dugu urtean 50 aldiz, eta jendeak eskatzen egunean ez dakigu nun sartu ja. Nik eskatuko turrengoan, kontzertuera. Batzu joko, ez dakit. Bueno, polemika txiki bat bai ekarri dutzuet, Zahara izan da uda honetan, toki guztien ikusi duguna, oso guda erresa izan beretzako, batez ere Toledon bere kartela, La Puta Gira, ditzen zana, bera agertzen zana, berginaz jantzitxa, eta sekulako polemika piztu zen, eman zauen kontzertua, eta azkenean etan ezer gertatu, baina, betikoa. Eta hortaz, bera ez da damutu, eta gainera esan dago ez, bere ustez arteak badaukela ardura bat deseroso sentiarazteko pertsona, ez? Eta berari hori gustatzen jakola. Baina badau beste artista bat, antzeko zerbait egin dagoen artista bat, Tokixa, ontxe baita, ezaguna egin da Rosaliarekin egindako kolaborazioagatik. Tokixak kasu honetan, antxe Dominikarra Republikan,
arma virgin baten parian, izan nolako argazki saio bat, bera erdibiluzik, eta kasu honetan bai, damututa baino barkamena eskatu behar izan zauen. Orduan, beti, polemikan, ez dakit, murgilduta, batzuk damututa, beste batzuk barkamena eskatu beharraz, eta beste batzuk ez. Orduan, ez dakit zuek nola bizi izan duzuen Zahararen kasu hau, ez dakit... Lotxagarri, Listo. Titular, lotxagarri. Segi lan handien lotxagarri. Bai, hola, pum, lotxagarria. Eta hemen deko zue kartela ikusteko. Jon Ferri minen esan. Esango dugu oso bat. Lori, geixo guztau jakona podcastana esan zotzagunean, proposatu zotzagunean, bale, ondo, guai, baina utzeko ez da zue eitzen hola, eta hola. Eta gero nonokin nidera jara, kasu honetan Jon Ferri izango da. Jon Fer. Zaharan kartela, adibidez. Tokizana ez da gongo igual interneten. Tokizana bai, igual bai. Tokizana bai, Jon Fer. Baina eski gainea, 21. mendean, ez dakit pentsatzen badeu Madonna batean edo, beak bere ibilbide guztia darama provokatzaileak izan dien gauzak egiten, ez? Eta ez dakit... Ematen da guztugula ez derrik hasi? Zein dan klika hor, nun dagoen muga eta bapatean erabaki dugu mugatikan pasa dela, ez dut zer ulertzen nik. Bai, egisa da. Batzutan emoten dugu bagoazela aurrera eta atzera guaz. Eta gero adibidez, badau kartel bat, Extremoduron kartela, lehen off the record aritu gara hortaz hitz egiten, eta kasu horretan etzan ezer gertatu. Hemen doko zu hori bebai. Hola. Ez que usten zen zertaz gabizen berbetan. Baina ondo. Zakauen Zaharana eta Extremodurona. Parekoak dirudite, baino bapatean, Zahararekin hor zeo ze piztu da. Neska izango dela edo, akaso? Ez daki ba. Bueno, beste kontu batzuk bebai, polemikaz aparte haurtzaroari buruz bebai, hori dalako gure hasiera. Ez dakit zuek nolako zineten txikitan, hola txikien nolakoa esan? Jo, nik usteet pazientzia handia behar zutela nire gurasoek, nirekin. Ez to sinisten. Benetan? Bai, galdera asko iten ditun. Eta pixkat, nire ustez pixkat intermitente, impertinentea. Impertinentea. Bai, hau zergatik, bestea zergatik, eta hau denbora guztian. Eta nik pentsatzen nuen nire gurasoek munduko gauza guztiak zekizkitela eta orduan dena galdetzen nuen. Eta zeratik gaude lurrari pegatuta eta ez tetxoari, oza, denbora guztian, pues dena. Kasetari zena zauketzen orduan. Hori politia da, ez da? Bai, kuriosidadea handia, hori bai. Nik uste hori ondo dagoela. Hori superguai da, beste aldean dekogu nire lehenguzu bat, haupa joantzu. Berak txikituten beti esaten zegoen, edo zer gauze konteu, eta berak, ja lo sabia, Ah, bai? Ja lo sabia, Euki zegoen denboraldi beti esaten zegoen, ja lo sabia, Plan, niño repelente. Nara zekixen. Gaur egunez, baina txikitzu dire euki zegoen horre denboraldi hola, beti. Oro jakile. Nik igual gura udote galderak itea. Gainera, segun zer galdetzen duzun, gero, ibilbide profesionalian be, horrek nik uste lagundu dutzula, ikusten mundua igual beste modu batzutan, ez dakit. Bai, oendikan galderak iten jarraitzen dut, baina ia inork ez diten entzuten. Kantuetan egiten dituzu ez galderak, hor galdera erretorikoak. Lore eta zu? Ni nintzen oso berbatia. Gaur egun bebai. Eta lotxarik ez nuen eukiten berez. Orduen, niteko neba bat 3 urte gehiago dekoz, orduen nire neba natzetik joaten nintzen beti, berak iten zegoena, bueno, Josu zion. Bueno, hori zimenotun, neba bat, bueno, neba bat dauket. Horretxe bat hortik aldute, aizpa bat beba dekot, Bai. Josu zion natzetik joaten nintzen beti. Eta ni beti egoten nintzen berba, eta ez nintzen lotxati, eta Josu kontrakoa. Txikitzuten zan oso lotxati, gaur egun ikusten duzu hor ez dela, baina oso lotxati eta zo niten berba. Orduen egoten ginen ama, plazan olgetan olo que sea, eta txutxe batzuk erosteko edo pesetakaz. Joaten ginen txutxe irendara eta Josu, eskatu gusanito pakete bat, eta txikle bi, eta galdetu zenbatan. Zenbata, ni 3 urte txikerraua, eta Josu, Lori eta eskatu hau. Bestiak aprobetxatzen zauen. Galdetu sordu da, parkatu sordu da, tipo bateri, jo nin berdu eta mangana.
berak aprobetxatzen zuen, zarra guazala. Ez que Hori oso esan behar txati nun. izan. Ni igual pixka, nire anaiaren morroi, bueno, dago musu bat, nire anaiaren nire taldean dabil, oain, eta hori nire anaia zan nire idoloa. Orduan behak hau itezun, pues ni atzetik nik joan. Beha lehiotik botatzen bazan korrika jongo nintzen atzetik. Eta marrazterako dena kopiatzen nion, gero jartzen nuen hor jago bat, holatze, karo kopiatzen nion orduan, pues, ideia originala, baina... bueno, detailas Eta hori bai gogoratzen dudala. Kolabo, featuring. Bai, total, nik nire zaletasun guztiak eta hola, pues, beragandik. Eta, gainera pixka kabroiak zian, nire aita eta nire anaia, jokatzen zuten bideojokutara Sonic badakizu ez pertsona izan. Bai. Pues atzetikan, zekan beste, bizitza bat zenekanean edo, zekan beste zea bat mugikorra bere atzetik. Horren niri emate ziaten mando bat, eta esate ziaten ni hori nintzala. Lindos, tio, hori! Baina niri Sonicaz klonoagaz. Klonoa, beste joku bat, eta batzutan iten zutruko bat, eta atzetik doa muñekito bat. Eta orduen, zu hartu mandoa zu muñekito dirizara, eta konturatu nintzen, a ver, Baina ikostatu zitzaian. Niri bebai, Batean ja, laugarren aldian, kasualidadez, beha zulotik erori da, nire erori nintzanean esan Amez ez gertatzen nabil. Nintzen akorretan niri bebai, beste joku bateaz. Zaila da orduan, aizpa txikia izatea, edo arreba txikia. Batzutan baina Gauza honak baditu, bidea iten dizute baita pixkat. Errexagoa. Bueno, ni zenaz txikerrata nagusi, ez da txikerra bat Zuerdixan bidea lider igual nik intzet gehiago, Josuk baino. Bai. Bueno, Josuk asko ez toztin. Betu ni, alaba bakarra nazenez, Ostras. Bueno, ez tozu galduz, ez dakizu zer dan, así que, bueno, ondo. Hori begisa da, bai. Baina, emota dola, antxo, triste jarriko nazen bakarra naz. Ez. Bueno, baina, badakigu nolako hasien, gutxi gora bera antzeko jarraitza duzu, Nik uste baiet. Ni txikitan gehiago zerretzen nintzen, kriston kasketak hartzen dituen, eske... Oin baretuta, Bai, oain baretuta, igual ez dakit reprimitu-eten edo zer, baino txikitan, garrasika... Errestan iten duen zure nebaketazuk? Zer? Errestan, oza, jo eta hola? Bai. Bai, iten zen Josuketan egin bai. Bai. Eta ni kasketak... Ikustez etxuete, Josutazo. Baina, pilo bat, Bai, bai. Eta bera nagusia badanak, pues, nik hartu behar nezuen geusek. Objektu, bota, eta hola. Atxurren bat, o beste be... Hori ez da zu kontau. Ez que kontan otzien beste egunean. Egunean zuz hartzen eta kontan otzien, ez da izagaitik kontan egon hori. Eta orduen, inoak gure boin kontatea. Baten egon ginen. Historia. Ainoan errua da. Nik kontatzen bat, ja. Eta ez dakit, nik uste dut jasna zera akorretan, eta da, horren beste bider konta hostietzean, pues ja, pentsetan dut, akorretan azera, baina. Bueno, aita eta emak kontaten ere, txikitxuten, nite kontestan alen guzuek nagusiek mutietanak. Eta zu neska bakarra. Eta neska bakarra. Bueno, hain badekot, bai, 10 urteko txikitxue, eta estea. Gurote esan gara horretan itxikio nintzenean. Eta baten egon ziren nire neba eta nire lenguzue Paulo, hola. Hola da, noi. Olgetan futbolera. Eta orduan, karo, nire bai gurot, eta, bueno, pues Lore, arbitro. Betizetan zan Lore, arbitro. Arbitro, hori be kontuz, Hor puntu matxista be bada. Super. Baina, karo, eske nintzen txikerna eta neska, orduan. Arbitro, gu gure dugu, gurera olgeu futbola eta listo. Bueno, Lore arbitro. Orduen, nintzen, umemoko bat. Eta, de repente hasi ziren euren artean errestan, baina olgetan, ez da? Eta, hasi nintzen izaten, falta, tarjeta amarilla, telebistan entzun zen gauzek, eta... Asmatzen. Eta segidu zeurien. Eta, de repente, hasi ziren esaten, kasuruk bera hasi ziren esaten, arbitro espulsau, kantetan, arbitro espulsau. Eta hasi nintzen, ezin da espulsau arbitroa, eta arbitro espulsau. Baina, pilo bat bidea, eta ezin dela. Eta joan nintzen negarrezak hauena, mangana edo, itzen gana, eta ama, arbitro ezin da espulsau ez da, eta ezin da, eta amak esan dugu ezin dela, eta arbitro espulsau. Eta hasi nintzen ja, amorrue. Ez que gure, itzen zeurien horretarako, Gureta, aproxiuten ziren, eta benga, guazen Lore txintzetan. Eta orduen sarratu nintzen pilo bat, joan nintzen garajera, eta hartu nagoen atxurbet, eta klaro, atxurre esan nahiko handie niretzako, zen nahi holakoa nintzen. Orduen, agertu nintzen atxurregaz, baina narrez eron da, hola, narrez, ezin nagoen altzeu, eta orduen hasi nintzen, etxari bueltaka,
karradera anta. Imaginatu el resplandor. Baina Jack Nicholson. Hola nero merren, atxurrun errez. Eta, hasi nintzen zen, os voy a matar! Lehen guzuetan ebari. Eta, claro, lehen guzuetan ebea, kaderan apurtzuetin, eta lotu ze, claro, ni astiro narrez horrela, eta eta lore arbitro esponsauta, ordain, claro, ez dakiz zenbat bulta eta aita eta ama etxe barruen betanatik ikusten. Barreka, suposatzen dugu Ni zure alde. Bai, izta? Hombre, loretin beti. Ez que... Eske nire hori nintzen, osea, ni bazilatzen ninduten, zutzeraino, ez nintzen, baino garrasika eta... Eskolan pasetan zeurien ondo? Horatz, ziaten etxean, horatz, iso! Eta ez nintzen oiuka, hola zaina puztuta, hola... Isilik nago! Jo, mala hostia, beharra, moduko hauen. Hor botan undana eta orain janeko lasaian. Orduan, feminismoa ja, hasieratik, ja, txikitatik, jo, zututa, ez? Zuek, bai, horri, bueno, pixkat mala hostixan bagaz, danok, irurok, uste baiaz, asko. Bai, lehen guzuk ez da emontzu eze hostik eta ja defendatzen nire gertau izan jate, nire lehen guzuak, nire aitan partetik danak gizonak, mutikua, gaztiak, eta nire nintzen eska bakarra eta, bai. Oso gaizki portau zineten. Gaur egun ondo ez da? Oso ondo, baina lehen ez. Eta ez dakit zuek feminismoakin, noiz eman zen dituzten, ez dakit lehen pausuak edo, noiz ikusi zinuten, ostras, nahikoa da. Ez que nik konstiente izen edo konstientzia hartzen hasi nintzen, nik uste ja institutuan, baina nahiko berandu. Taldegaz hasi nintzenean batez be. Ordura arte akauen zure burbujitan zau, zure herrien, familien artean, eta igual, txikerra zara, ez tozuz horren beste gauze galdetzen. Zu bai, igual. Zuk gana galdetu eta galdetu. Alta bestia. Baina, holan, konstienteki, ez que ez dakiz zein momentu, ez tekote horren bizipen bat. Horren, taldiakin, ez? Baina, taldegaz bai hasi nintzen, ze igual, musika mundue gizonen mundue da. Eta orduen mundu horretan sartu ginenean, geuz eta sartzen zara konturatuten, batek zelan iten dutzun berba, jozuta landarregaz konparata, diferente, sare sozialetan, elkarrizketetan, izendatoketan. Orduen, ikusten dozuz geuzek, basoz ikusten, kosaske txirrian, gero, gauza handiek be bai, ez bakarrik holan txikitzuek. Orduan horrazten zara ja konstiente izetan eta ja purtsu bete mundu horretan aldarrikatzen. Hola, atzeta ez gure kasuan? Kontzienteki igual loa izan zala hola bigarren hezkuntzan edo horako zerbait pentsatzen dut. Baina nik uste dut konturatu horretik askoz lehenago. Ze hori, ni txikian nintzanean, nezkan zaletasun hauek futbola, nekan hile motza, horren askotan konfunditzen ninduten mutil batekin. Eta horrek pila bat aserretzen nindun, eta hor nila hasten nintzen pentsatzen zegatik erabaki behar duzu mutil bat naizela, ez? Eta igual belarretakoa nituen, eta batzutan soineko bat, eske, gauza batzuk generoa markatzeko topera, eta hala ere bazeuden olako epaiak. Hori beti egon da, eta beti aserretu ez gauza horiekin. Baina, karo, hor ez dakizu zer dan, besterik gabe aserretzen zaituzten gauzak eta listo. Eta musikan iruditzen jatzue badauketzuela, ez dakit ardura edo, baina aktibismo pixkatitearen behar hori sentitzen duzue? Nik bai, baina musikan eta bizitzan. Nik uste dut ezinbestekoa dela. Munduan zerbait aldatzea nahi badegu, pausa txikiak ematea edo klik pixkatitea eta guk bereziki publiko bat izan da eta jendearen eragile izateko aukera izan da, uste dut baietz orain bereziki gainera behar degula pixkat astintzea hemen ondo ez dauden gauzak eta konturatzea hola jarraitzen badegu ez dakagula etorkizunik. Ni oso ados nau, eske uste dut mikrofono bat dekozu momentutik eurrera ja erresponsabilidade bat dekozu, ezta? Eta beharrezkoa dan zeu zer eurrera eroan, eta ganera jenteak entzuten zaitu, ez da? Eta batzutan influentziatu iten dozuz. Orduen aukera oso ona da. Eta horren arira, Nina Simone adibidez bitu
ze zarra zan, eta garai horretan erabiltzen zen musika aktivismorako. Kasu honetan, Nina Simonek iten zuen berba, emakume razializatuen arkeotipotaz, estatu batuetan dagoen eurenganako diskriminazioaz. Eta abesti bat asko guztien jat, Ain't Got No, I Got Life, eta gure baso entzun mendeko zuen. Bueno, oso ezagune da. Eta hori gure nagoen akarriz, uste interesgarri dela ikustea, lehengo betidanik, emakumeak. Eta, bueno, oinen mutun dago, ez dela asko aldatu, edo feminismoak indar hori hartu dau, boterea badabil hartzen, baina aldi berian, nire sentsazioa da, gero eta gehiago behar dela feminismoa, kasu honetan, beste alderditik asarratzen ari die, ez? Eta badau, asarratzen ari zarete, baina jarraitu behar dugu gure bidetik, ez? Orduan, guk mikrofonoa daukagun ez hemen eta ardura pixkat. Niri emoten duzte amorru eba izelan gaur egun, zuri besango zuen, baina ez dut esan askotan, gaur egun ja ez da behar, ez da horren beste beti horretaz berbetan, eta gaur egun ez dago ja. Eta puntat daukidot, ez hemen Ainoak emin dozte, Lore historia. Emin dozku, hori Lorek esan behar duz zer, hori Loratzek zeus. Hori Lorek esan behar hau. Eta gara, hori buruz. Baina, kontatu. Ez, eska justo den dela gitxi, pandemian ingendun autozinetan jiratxu bet. Eta kontzertu bat... zinemaldian ikusi izango da. Egia da. Bai, dokumental bat aterako dugu. Hombre, hori be. Zinemaldian aurkeztuko da eta autozinetako kontzertu horrek agertzen dire. Hori da. Bueno, bat izen zen Madrileko autozinean. Eta egon ginen, egin gendun soinu froga, eske joan ginen arterako gauean, eta orduan egun guzti egon ginen hor goizean. Zela beroa, txabal. Eta eskontzak ordanaz. Eta egin gendun soinu froga, ez da izer. Eta hor bertan, etxe txikitsu eta hau, eta non hor bizidea hor igual esaintzen duen hori leheku eta horan. Eta komunera noala, bera gaztopan nintzen, eta, klaro, nik uste berak ez zegoela ikusi soinu froga, baina entzun zegoen. Eta bakien talde bat etorriko dala eta hori. Eta galdetu estan, ¿y dónde sois? Eta, no sé qué, eta dana kontaten, eta inoste. Eta galdetu estan, ¿y tú que eres la mujer de uno de ellos? ¿La esposa de uno de ellos? Wow. Me quedé como, ¿en serio? Es que, momentu surrealista total. Gaur egun, zuzenean, pentsa zegoen hori, ez da gizaitik, emakumea izen da, nola izango zara lehenengo, eskonduta behar nazela. Hori da, esposa. Ni novia ni nada. No, novia no. Esposa. Kasada. Atada ahi. Eta ganera, neska izen da, pues claro, zegoen pentsa, igual taldekoa da. Nik uste dut entzun zegoela ganera soinu froga, eta pentsa zegoen, ganera musikia holan, fuerte da honez, eta tal, mutiena izango da. Eta zenotzen, pues, no, soy la bajista. Ganera ez dakit zaitit dauen kontu hori musikabiri baten emaztea edo neskalagune beti duela atzetik. Zer, bera zaintzeko edo. Ez da gongo dela. Bueno, behitu. Horako kontuak ekarriko ditugu astero bukatu dugu. Lore historia da azkena edo jo? Bai, eske hori gure nagoen esan, esateko... Gure nagoen hori konta, esateko... Baidan beharrezkoa. Hori da. Aktivismoa. Beharrezkoa da. Aktivismo feminista gaur egun. Eta holako kontuak... Eta zoritxarrez izango da beharrezkoa luzeroko. Bai, pena da baina bai. Mila esker neskak. Oso gustora. Listo, ja, bota dugu. Lehenengoa. Lehenengoa. Datorren hastian bigarruna. Ondo pasa, mila esker. Basutu bet. Agur. Gaztea.